Kaixo lagunak, gaurkoan barbantzoren istorioa ezagutuko dugu. Az gaitezen. Bazen behin, familia bat, seme oso txikia zuena. Garbantzu bat bezain txikia zen. Horregatik, barbantzu izena eman zioten. Egun batean, ama, baskaria prestatzen ari zela, azafraia falta zuela konturatu zen. Barbantzok berehala joan nahi izan zuen erostera. Amak inoiz ez zion bakarrik ateratzen utzi jendeak ikusi ez eta zapalduko zuen beldurrez. Baina barbantzo tematia zen, kantari joango zela esan zion amari. Hala, jendeak ikusten ez bazuen, entzun behintzat bai, eta inork ez zuen zapalduko. Etzi zuen amak azkenean eta txanpon bat eman zion, azafrai pixka bat erosteko. Hartu zuen barbantzok eta etzetik atera zen, kantari. Tatxin, tatxin, tatzan, damutu egingo zaizu, tatxin, tatxin, tatzan, zapaldu egiten banauzu. Eta holan kantari joan zen bidean zehar. Barbantzo, dendara iritsi zenean, hurbildu zen eta esan zuen, Dendari jauna, arren, emango diazu azafrai pixka bat, baina dendariak ez zuen ezertzo ere entzun. Barbantzok ozenago esateari ekin zion, beraz. Dendari jauna, arren, emango didazu azafrai pixka bat? Oraingoan, dendariak sartzo bait entzun zuen, baina ez zuen inor ikusi. Orduan barbantzok hanka puntetan jarri eta oihukatu zuen. Dendari jauna, arren, emango didazu azafrai pixka bat? Dendariak berehala begiratu zuen eta erantzun zion, ara, zu zara baina, barbantzo, tori azafraia. Trukean txanpon eman zion eta barbantzok azafraia hartuta, etzerako bidea ekin zion berriro. Tatxin, tatxin, tatzan, damutu egingo zaizu, tatxin, tatxin, tatzan, zapaldu egiten banauzu. Hola kantari, etzeraino heldu zen, eta azafraia eman zion amari, eta baskaria prestatu zuten bien artean. Orduan, barbantzok aitari eraman nahi izan zion, basoan lanean ari baitzen. Amak ordea ezetz esan zion, eta hala ere barbantzok temati jarraitu zuen, eta saskia lepoan hartu, eta ondo moldatzen zela ikusita, amak joaten utzi zion, basora, aitari baskaria eramatera. Eta barbantzo basoratera zen, eta kantari jarraitu zuen. Tatxin, tatxin, tatzan, damutu egingo zaizu, tatxin, tatxin, tatzan, zapaldu egiten banauzu. Bidean zijoala ordea, euria hasi zen. Euria goian, behan, eta barbantzo, asa baten azpion babestu zen. Han goxo zegoen, eta loseko geratu zen. Bidetik oso hurbil, hiri bat zegoen goseak amorratzen. Ase eder mamitzu hura ikusi zuenean, osori jan zuen. Eta barbantzo ere bai jan zuen. Bitartean, aita, basoan zegoen, baskariaren zain, eta urduri zegoenez, etxera itzultzea erabaki zuen. Heldu zenean, emaztea kontatu zion barbantzok jatekoa eraman ziola, baina artean ezela itzuli. Oso kezkaturik, gurasoak bilatera ziren oihuka. Barbantzo, non zaude? Barbantzo, non zaude? Aurkitzen ez zutenez, basorantz joan ziren oihuka. Barbantzo, non zaude? Barbantzo, non zaude? Oihukatzen zuten. Urrutian, ahots bat entzun zuten, hauxe zioena.
idiaren tripa barnean, ekaitzetik babesean. Gurasoak bila eta bila aritu ziren, idigose bat ikusi zuten arte. Hurbildu zirenean, jaten eman zioten, eta... Idiak hainbeste jan zuen, pusker batez barbantzo bota baitzuela. Eta denak batera, etzera itzuli ziren kantari, tatxin, tatxin, tatzan, damutu egingo zaizu, tatxin, tatxin, tatzan, zapaldu egiten banauzu. Eta hau izan da, barbantzoren historioa. Ala basan, edo ez basan, sar dadila kala basan, eta atera dadila zuen herriko plazan.